izenburua da idaztea bila ibiltzen hori. Ze karpetatan dalko lanok, An, eh, laburpenak. Bueno, e, nik esango ditudan gauza askoia esan da dauz eta, eta, bueno, ba, igual beste hartz batetik aipatu dotez aurreko okidek esan dakoaz guztiz bat nator esan dako, dako gauza askotan, eta, E, lehenengo eta behin nerea jaioke proposatu ustanin ona eh, gertzi eta nire esperientzi betamen erakustie ba, instintiboki lehenengo esetza izaten da. Zer nik hemen inoren neurri, ba esateko horik ez da. E, asko, ba hemen esango diren danak, ba ehingo zuek, e, beste modu batera edo, edo antzera. Orduan, asuntoa zan, nik debatxe iru eta laun ibiltzenaz, e, euskera irakaslinaz, eta orduen bueno, jasotzen duten jentie, baina ja, mala urte bueltan dabilena da, mala oma Eta konturatu nintzen, ba, mm, idazteko asuntuan, idazlanak eta bidaltzen zirenien, ba, e, zera, idazte bela, ba, olako inertzia bat egazlez. E, eh, idazti, ba, ariketa baten moden hartzen zan, eta, bueno, idazlanak aurkeste bezen, eta, Da, bueno, ni jasotzen dituen eta, bueno, hausnartzen hasi eta, e, claro, klaro, eurek arrutina modun ikuste ben, ba, igual, ja, lehen eskuntzatik diki oitxuri, eguneroko hain behar duzu, Eta egunero, ba, satitxu eti oso importanti da. Eta, bueno, egunero, ba, e, eta egunero, ba, dañek orgo salduin jut etan, amaiketan eh, jolas gero mateko esamin jokidot, eta egunerokoa, claro, egunerokoa hori da, egunerokoa, beti bardine. Horrek nire ustez horrek ez totzia portetan, bueno, ariketa moduen, ariketa fiziko moduen bai, baina ariketa mental moduen ez totzia zerra portetan euriri. Orduen, euren nire ez ustekorik korik ez zegoen. Eta, klaro, e, ze pasetan jako liburu eta hartzen dugunien eta ez uste korik emoten ez tozkunien, ba, mesan izten da, eta hartzeko hori pez, orduen, nik, or, bueno, ez kontu hori. Eta, klaro, askotan horraztu barik, lehenengo idazkerako kontu horregaz, ra, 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 klaro, oso arrasa da, altzeu inaz, gero amak hermosu prestedoz, ez dakiz da, klaro, horrek horraztu biharri, besteko. Eta, klaro, egunerokotasune eta errealismoa ziren euren testuen e, ardaz. Bueno, horri buelta batzuk emon da, esan nuen ikaber, apurtxuete erain alda hor, eta, bueno, ba, nire helburu esan, bueno, e, esplik eureri, idazti dela e, sortzie, irudikatzie. Eta adibide bat epiten otzien. Zuke ipuin baten kontegura doztesu zure etxetik eskolarako viaje hori, ez izte zo kontegu dausen kaliek topetazuz lagunek egunero. Konbeni baiatzu trenbide bat erdizien ipintzi ipinitzu, ez da gatsa. Orduan sortu. Ez ikusten dozuna. Imagina, konbeni baiat trenbide bat, edo konbeni bat portu bat, portu bat. Lan bardinegaz, egin dozu hori. Idazlanetan, harri bitxiak. Idazlanak tik, tik, e, eh, tarteka martekalako brilutxu puntu bat euki behar deu. Eta nik hori esplikatzeko, ba, nintzen hasiko esplikatzen, igual metaforaren kontu hori, esaten eh, zit, haber, bilarko topeizte zure, zeuek buruen erabiltzen duzuen kanta zati bet. Danatek ez kanta zati jek, jakilako, edo, han esaten dalako gauza bat modu bitxi baten. Orduen, klaro, Ekarri bizarko soberi guztetan zuen kanta sati eta hor askotan hil jendozuna, eta klaro, hausun hartu eraina portxu bet, hau ba, segaitik dara buruen. Ba hor esaten dalako, esan dalako modu eder batien. Eta orden den hor insistidu, harri bitxien bile gauzak esateko beste modu horren bila ibiltzie. E? Zuk, datorkizune barik, e, ba ez dakit, nonoke kartaba botaten zu eta zuke esan biharrien e, ba, zure kartie lehidu hostien, hau e, eta, ez, ba, zasek, zure letren gainera igota, eta, eta, beste, mo, bilatze bat, bilatze bat, hau, holan esango nekenik, derrepentien, e, baina, bulta bat emonda zen lan esalike, eta horrek, garoaz, ezustekoaren ustekoaren bila nik beti esaten zit, sorprendidu du nahi xue. Nik eh, aste nazen nien badakitzela nakabeko dan asuntua, zei luziñoaz lehiduko nik hori. Orden, hori mm, hor izan asuntu, apurtxu bet, horretan insistidu, eh, azken baten idazti, bila ibiltzi eta horraste kontinua dala, eta baino, hori ondoren, ba, eta bat ez benni gero horregatik, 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 proiektu hau azaltzen, asaltzen, e, sorpresa izan zen, e, euren aldetik, e, eukideuen arrerie, ez neman hasik itxaroten. Eta, ze, nik egin notzien, ba, zuzen du, oiko zuzen getak, ez da, ba, bueno, ba, ortotipografia, ba, orto ba esaldien e, egokitasuna, berastasune, eta barta bar. Baina, horrez aparte, egin eban, idazlan bakoitzari e, nire ustez, e, e, euren idazlanien deigarri enjaten zatitxu eta azpimarratu. Eta saiatzen nintzen, batzun, batzuetan gatxeoazan, batzuetan hau, danei idazlan guztizeri zeo azpimarratzen. Eh? Batzutan, gauza politio ederto esan da egualako, beste baten txispa, ironia puntu da zeukalako, edo zein hori, deigarri eiten sana. Eta orduan gero, nik zuzen dute, noti ipini, eureri banatzen ezien, eta bakotxak e, irakurri eiten zuen nik azpimarratutakoa. Eta hor retorzen nire benetako sorpresie. Eh? Eta eurek eskatu ite ben gero. Jo, benga, e, irakurri, irakurri. Zegaitik, gozeu ite ben. Gozeu ite ben, e, geuse politiek modu ederrien gustagarri e, entzuterakoan. Eta, bueno, ba, batez behar lantzen lan zendot iruta laun, lehenengo ebaluaketan, segroia jabigarren ebaluak, bueno, lehenengo ebaluaketaren bukaeran, e, lehen aipatu diren hemen idazlan kuadernoetarako, eta ja, narrazio eta eskatzen dauzko ez, baina hor sartu aurretik e, eh, hau eta bueno ba euren eh, erantzuna izan ba hori ba, beti e, eh, ja idazlanak eh, e, jo ba irakurri irakurri mesedes eta bueno ba ba holantxe, eh, zertu zan asuntua ze pasetan da honetarako zeratako idazlana proposatzen dute ba oso zabalak, irekiek ertzaskotatik askotatik eh, hartu aldirenak. Eh? Eurek askotan, E... eurek zertu egiten dire. Halako idazlan bat ipintzen zuen irun, bestelako idazlan eta oitxute datosin galdute, eurek mugatu gure izaten dabe. Zer, hain zabalak izanik, askotan, jo, da zen bingo, eta ben, horre zerre esaten zenik. Justifikatzen badozu horregaz, edo zerre pini zenke. Orduen, era honetako horre ikusten dituzun moduko idazlanak dutez eta Ze asken baten bestelako idazlan teknikoagoak, zatoterako, zen batek jakingo denke, abar, gutun komertzial bat. Ni inoiz, ba, euskara irakasli eta etorriatez igual, ba, beste gremio jo bat zuta jonti, zu, gutun komertzial bat zela nahi da. Ideari, bez, ni noa, eta bueno, zeat aldekon behitu egin Momentu oro, ba, alako geuset tekniko, ene eh, eskatzen. Ze asken baten, eh, idazteko eta bilatze honen e, eh, trebezia horretan... Eh, dabilenak edo aportxuet alegin horien jeuenak bestelako teknikoetara joteko nahiko nik errazago ikusten dut. Eta, ba, hausia esan, e, dana, besterik ez. <laughs>